Eta, hori kontatzen dagoela, horreko beste bat, hor fetxorio bat gertatu zen, eta hanko gizona zen, gizon Lerdena eta Aibela. Da, atzera bezala, Aibela zeizinko, airuzoa, begiak, hori bestak aiztideak. Bitu, gai hor dukaratzen abidela, gitzinez, berbabi barriak iunestazuna, bitu zelako, abelaztasuna, ez da, horrela asko da asko. Kontu da, hemen egondan potentzial guzti hori, eta gero baita ere beste, osunera bagoaz, hemen beste inbeste. Haukentik itxea, hemen egun batera dotzen ziren nire eta gaztea zanean. Eta, karo, Uzer gertatu da, Uriondon esan dugu, inaba, bat bizi da. Hemen bitxua goz, hemen irudetzetako propietario bat dira. Hor bizi da jendea. Esatu horatzean ikusten den hiru baserri, eta hemen bekoetan da, hor ez da ino bizi. Beraz, aldaketa ikeragarria da, hiru benoladitan gertatu dena gure herrian eta gure mantzean beste askotan. Eta orduan esaten duzu, gero egin dugu soluzio hori, ia herri barria sortu. Proiektu bat egin da, atzera ekarteko jentia herrira eta atzera eskoduntzeko zeregiro barriko. Eta, hemen, eguneko zeizen batek iztakik euskerarik. Ezakiko esan hori, gero remedio eta lartaketa. Elburu hori izan, baina, atxarko atera da, edo nik iztakik, igual egun batean eskoduntzeko dira. Kontu da, gure arratien badazolako planak, hainbat herritan egin da hori, eta antzera ekartatu da uste dut zera. Orduan, hiru benoladitan, bekera garrizko aldaketatu dugu leku eta denboran. Zer gertatu da, gure errentore guztiak, errentorea, esan duzaten, inkilino. Joan egin dira izan inguruko egitara, fabrika ondoan etxerikara begariteko. Eta guen, etxeak utzitu egin dira eta jauzi egin dira etxeak. Protzagarri da, baina dago. Propietarioak saldu gurez eta alan geratu dira. Eta guen, jente gitsi dago, eta nik gaio preparatzeko zen da, 600 milio, zera gaio hemen estado jenterik. Eta guen, problematika horren aurrean, nik hau aspalditik eukino lan nire gogoan, eta bian egaz esintzen eta gero filologia egin eta tesia egiten, kontratu nintzen, zeuzer egin gartala, hau potentzial guzti hau erabatia dago bestera horretako, ez da? Eta orduan, nian hasi nintzen etnologiako lanak eta gero hizkuntza aldetik lantzen, eta bitxienez, hor dago potentzial hori grabatu, transkribitu, zehaz, metodon bategaz, eta gorde gerorako. Eta, ostatzen dira, eta ez dut kritikarik egiten, bitxikar bidez, ez. Euskal Atlasa egiten dagoz, eta badaki, hartu Nemanian Atlaseko grabaketan zerrenda, mantxike erogriako dago grabatuta, eta, nik izan dut, nik grabaketak induaz, asko eta asko, ez bakar ez eberion, inguru guztian gorbe inguruan, ez da? Oindeko apestari gutza bat, gaia, hango testuak ez da, Horan, karo, ondo dago, muestra bat egiteko, Euskal Atlasape, zebili guzitik, bat bakarrik grabauta, modelo bat, eta enoa kritikatzen, tan egitea gatsa da. Adolfoko egiten dagoen bidetiko, euskeraz, esan duan artikulan, nik uste dut, aldogun artean, sakonago behileka eta badabiz egiten lanak amorremen, eta hori adazgarria da, etorkizun delago. Eta besterik ez bada, ahoz ezin badugu, edo saia gaino ezin badugu eruan hori ahozko hori, bitxinez, metodon batekaz idatzita horretzen badugu, hori betiko geratuko da. Bestela gero gertatuko da, estelotan gertatuetan fenomeno bat. Estelo itxinari buruzko kongreso bat egoko da, eta imitote gona zango izaldi bat emoten, eta alkartu ginean ponente guztiok, zer emon edo zer egin dozera, eta pintxo bat zorratzeko zela balien, bateke, nik barandio euskera dut batek grabota CD baten. CD baten, zua, eta emongo dozkezu, eta bialdo dauz, eta jatazkibitu dut, barandio euskera, barandio euskera egiten. Hori dago, egundaka urteotako persona bat hori, eta nizkutara du da. Hori gertatu ez egiten, aurretik egiten badugu aldan moduan, aldanekoan egin egiten. Eta, amaitzeko, ez da basterik, eta, esan zut, linguistikarian egin nazela, eta nire helburua da aldan aurrean, behitu goteko zuen muestra bat, hemen hiruan dekuzo gero agiratuta, hau da, amari batutako zera, tablo baten historia. Errentoriak errentea bareman joan, usabari eta baskari emoten hotzien aurreko gunean. Errentorea alkebari semea joan, eta semea kridea gazki jau. Eta kridea taloa berretan. Eta esan hotzen, nik izugarreko taloa gehiago naguz bat. Eta krideak esan nizuri erredo,
Eskondu zinak, no? Oile deklarazio polita, zaila da behixo behi polita da. Bueno, eta hemen dako zuen, hasi baina ez da. Ia, bena hobe, kontrako baina horrek, taulan puntuek historieteko, Dokumentuan, etxeak utzitauz. Utzitauz, Domingeruen batzuk kendute. Domingeru erabiltzen dago, bero segiduen, baina lehenago enala bizizan jendea, bitu, Domingeru eta enala bia batera jarri ditu, eta batek zen horrek jo, Domingeru honek ez daki euskera. Ia soaz bestera. Bertzen duzue, bueno, orduen, ondena dut zuen, eta gero urreko da, bertxio etimologikoa, gero bizkaia literarioa, bizkaiko zoi informantea, eta gero euskera batu da. Orduen, bideo hori da, herriko euskera jator hori baturaino eroan aberaztasun guziagaz. Eta horan aberaztu etorkizunoko euskera. Eta dakitiko aldeko askotan nagusin dana egin, baina egin handa lekuetan, egin eta zera. Hori da nik gaur ekarri dudan zera. Eta amaitzeko koplatxuak bidatzi duzuet, zera. Nego duzu da, eslogan hori, betetan bada, dana dubitiko da tosako, zara? Hori kante zuzudia, Kantengo dugu ala... Niro zaba amaren nebari zabenaren musika bateraz. Bertzolari esan. Oskoan dago zuen, Zebedioko kanta liburuan batuta bere zera, zaba manuren zera, musika, Itxasoan handi ura, basoan ugaritzura, Euskaldun izan euskeraz bizi, zainduaz euskal kultura. Euskaldun izan euskeraz bizi, zainduaz euskal kultura.